nik uste balorazio oso positiboa dela. Momentu enten Donostiako bigarren indarra gea, eta hori kokatzen gaitu momentu oso horrean. Lau urte ditugu aurretik lana egiteko, eukidugun kampaina osan barbez hori mai gainean jartzeko, eta nahi genuena lorte dugu. Hau da, erabakitze ere muetan horregotea. Zet, balorazio oso positiboa. Hemendik eskerrak eman nahiko nuke guri babestu gaituen eragile guztiei, militante guztiei, kalian egon dira guri gurekin batera pertsona guztiei eta auzotarri guztiei, eta jakin dezatela lan makala egingo dugula urrengo lau urteetan, aurrera goazela, bigarren gelditu behala, eta hemendik aurrera. Zer logo ilusioa eta lana buru belarri egingo dugula datozen urteetan.